Ezkortasunaren isla dira CISen emaitzak. Herritarren 80%ak txarra edo oso txarra deritze Espainiako egoera ekonomikoari. Eta etorkizunera begira, erdiak uste du datorren urtean okerrera egingo duela. Are gehiago, langabezian daudenen gehiengoak ez du lana topatzeko itxaropenik. Eta uneotan lanean ari direnen laurdenak enplegua galtzeko beldurra dute. Denborakin espada gauzak mugitzen, merkatuen, pues bai, kanpora joanen garela. Jantoki batean nago lanean, eta esan dizu jantokian momentuz, baina nabaritzen da, pilo bat umea etxera joaten dira bazkaltzera, Eta dago kilikolo bai, Eta, lana adibidez ingenieri bat etxat, ez dago adibidez nitxako, por lo menos. Gauzak horrela ez da harritzekoa langabezia izatea beste behin herritarren kezka nagusia. Arazo ekonomiko eta politikoak tartean, osasun sistemaren inguruko kezka ere handitu da azken hilabetean. Eta etxegabetzeak aurreneko zagertu dira zerrendan. Zehazki 8. postuan. Nire zaitxe adibidez, bapes ondo iruditzen, pertsona bati bere bizimodua edo bere bizitza lekua kentzea, ez daukalako segaz ordaindu. Ez dut ulertzen. Hainbeste pentsatzen duzu eta esaten duzu eta jendea lehioti botatzen da, eta baina nola heldu gara oraino? Herritarren 0,4 eragiten dien arazoa da, baina gizarte osoaren bilakatu da.